Asier, nosti dago gurasoen euskara taldie martxan? Jo, urte asko dire, baina 10 gora. Bai, baina helburuak ez dira aldatu. Bueno, garbi daukauz, amentsi pinten dau. Familien arteko loturak sustatu, aizialde eta euskara ustartuz. Bueno, urtean zehar 3 zeiten duguz, euskararen basoa, zuaiz landaketak, normalean bebai basoiko ipetzu urterokoan, eta aurreko urteetan bebai inkanan parte hori hartu izin dugu, goldatzen ekoakaz, eta orain hasi gara bebai gunean behineko jolas egiten. Talde informal samarra gara, ez? Bai. Modu naturalean egiten dugu gauzak, oran egitura horizontala, eta bakoitzak aldaben neurrian laguntzen dugu. Asier, konturetu gurasook eredu garela euskararen transmisioan. Bai, ganera, erabilerari bultzakala bat emotia guretzegu egitasmo, katzondo, divertigarri eta antzeko egaz. Aurrerantzan be, hortze jarraituko dugu, ikastolan euskara bultzatuz, eta gurasoak inplikatu eta kontsentzatu gurean. 2, 3. Erdu taldera! Pozik hartuko zaitu. Eta aurriko barik ez dut ondo ikusten, bai. Eta gurasoak inplikatu eta kontsentziatu gurean. Ondo? Hori Erdu? Erdu taldera! Sartu? Amaitu dozue?